mugimendua anitza, plurala da, eta transversala, eta danok hartzen dugu parte. Ikus desatela ez gaudela amore emateko prest. Astelenero elkartzen jarraituko dugu. Antolatzen, jentea mobilizatzen. Asko kosta zitzaigun lortu genuen apurra lortzea. Sakrifizio handia, grebak, atxilotuak, hildakoak ere egon dira bidean. Eta hementxe gaude oraindik borrokarako prest. Bien bitartean ondo pasau berrizko jaiak. Gora San Pedro eta Santa Isabel jaiak. Pensionista de clase obrera, somos los que sacamos a este país de la miseria. Yo no voy a